Arrasaten, Goienako egoitza atzean itxi eta Eibarrera bidien goiez, bertan bukatuko da gaur Euskal Herriko itzuliko 5. etapa eta bihar 6. Eibarren bertan hasiko da eta Arraten amaitu. Eta 24 orduz, Euskadi Murias taldea barru-barrutik ezagutzen aleginduko gara, ez txirrindularien jarduna bakarrik, hori egunero erakusten dabe telebistan, alako talde bateke funtzionatzeko beste lagun askoren lana egoten da, eta hori xe erakusten aleginduko gara. Hortxe egoten dira, masajistak, txoferrak, mekanikariak, prentxas edo komunikazioaz arduratzen direnak edo zuzendariak, eurak. Horren beste zauxe da, World Tourrean debuta egiten dabeen Euskadi Murias barrutik. Hey! I've been trying to do it right. Hey! I've been living a lonely life. Hey! I've been sleeping here instead. Hey! I've been sleeping in my bed. Hey! I've been sleeping in my bed. Sí, las sensaciones van a mejor. El podio. Sí, sí, me gustaría estar ahí. Recorrido a Obiabasan eta ta bueno, Gorlan karrera apurtu danean hor aurreko taldean sufritzen egon naz, baina bueno, talde txikiza zen, gero be asko estira aurrantza joan, ez? Maia oso altua da, oso zaila aurrekin egotea, baina bueno, biharko beste esperantza batekin eta dan emango dugu ia ba protagonista izan garen bukaeran hasiratik aldanean, ez? Etxian gauz, kriston afizinua dago, gaur be azurki Gorla ikagarria izan da, ez? Ez da bitzik, ez? Azkenean dan emon behar dugu, azken eguna izango da. Eta ia ondo bukatzen. Egun soruak izango diez honek lanerako, bai ziklisten dako, baina baita prentza ardua dunaren dako bere. Bai, Euskal Herriko itxulia da etxeko itxulia, beraz lan gainezka gaude, aztean zehar. Zuekin, Davidekin, txirrindulariekin, eta hoteletik irterara ba, ure emateko edo janari emateko, eta gero elmugan ba, beste lan gehiago, eta gero berriro hotelera, eta urrengo egunea berriro azten da. ¿Dónde está el puto burro? Arriba, arriba. Que ahora te tienes que agarrar, ¿no, hijo puta? Ya me alegro, tío. Bueno, tío, te quedas hasta allí. Bueno, azkenean itzuli oin arteko oso oso ona izan da taldeantzat, baina gaur Oiarran momentua izan da eta guia horrekin egotia usteot asko eskatzia dela, baina bueno, gero beste atzeko pelotoian, benetako pelotoian hiru korrodore sartzean ikuste dut maila politia dela eta ondo, oso ondo. Maila oso politia mundu itzuli hontan, bihar be egun gorra izango da, zatik hemen ez dute ezer oparitzen, baina ondo, oso pozik, taldean. Baina hori da, ez World Tourrean gaz, eta alatabe, sekulako ilusinuakin, talde lan hain ja, eta lehenengo etapetan, protagonista izan zarete, iesaldixetan sartuta, ez hori bakarrik, elmugan be, lehenengo boz, lehenengo zeirin artian hainbat etapetan iritsi zarete, bestakit, oinarteko ikusitxo amentzat, jakinda, mundu mailako oilarrak amendarela, lan txukuna oinarte indakua. Bai, jentia ez da konturatzen, benetan zen meritoa dukon, ez? Egotia ia etapa disputatzen, ez? Euskal Herriko itzulian lehenen urtean gainera, benetan oso zaila da, eta oso pozik, benetan oso pozik. Gero gainera jendearen berotasuna be asko-asko nabaritu du, eta hori asko-asko eskertzen du, zati konturatu naiz, ba, jentia Euskadi Muriasen beharran zegoen, Euskal Herrian gauz, eta benetan baita ere eskerrak, sale guzti, zati gurekin dauz, eta guk, ba,
saiatuko azkertzen hemen bihar eta urrengo karreretan ere. Bueno, bihar eguna zeuekin pasauko dugu, barru saioan zer ikusial izango dugu biharko Euskal Herriko itzuliko azken etapan? Bueno, ba, bihar, bastakit penaz, uste dut, oen diok, Oiarreko leia izango dala, orduan zaila da, bai da gia, World Tour talde asko ere iaia ez dute zer egin, beste talde asko ere ez, eta guk oso protagonista izan gara, ez? Orduan bihar egun zaila izango da, baina gu zailatuko gara gure aiten, zatik oinartekoekin oso posi nago, baina azkenengo unean ere nik uste politia izango da, bentsez zailak erabon batin, da ikusin oraino iristen garen. Eneko atzo ziklistak ikusi genituen lanien, baina etapa batetik bestera lana zeuena da. Bai, egun batetik bestera azkenin bizikleta guztie begiratu bidie, revisagun bidie eta ba, puntuen ipini barriro, eguneako. Zenbat lagun ibiltzen zari hemen, lasterketan bertan ba, bizikleta honei danai mantenimentu haitzen, urrengo egunetako dana egertu egon daixen. Bueno, kasu honetan Euskal Herriko itzulian lau pertsona gabiz, mekaniko moduen da bizikleta bai, dana mobidu eta preste egiten. Zer lan itxotu zuen bizikletiai? Etapa batetik bestera, zer da errepasetan duzuena, nun egoten da lana? Bueno, bizikletie etapa bakoitzan ondoren beti garbitu egiten da, bizikletana garbitzen da, kasu honetan ja garbitute dau, eta gehixen begiratzen dune da kasu honetan kanbizio elektroniko duke, elektronikia ondo goien eta baterixak kargaute da zen, kasu honetan, bueno, berde ikusten dut, dana kargaute dau, eta barrio dana ba, olixu eta bota, ba, barrio fin-fin egon dein urrengo etaparako. Eneko, atzo etapa bukaeran Jonekin ibili ginen komentetan zela, ba, bueno, ba, atzoku hain justu be aurrien egoteko eguna etzan izen, ba, Oiarren eguna izin zelako, lasterketa izugarri gogortu zelako, baina Muria Soinartean lantxukuna eitzen dabil, kontutan hartuta, ba, World Tourian debut eitzen dabilen eta alde badala. Bai, guretako urte zaile da, aurreneko urtia da, taldia sortu inbio gondikan, pixkanaka sortu ingo. Eta, bueno, bai, ikustekoa da atzo poste muskuen karrera barruen beste talde batzutako zuzendarixak gurean agerturatzia, bai Juan Magarate, bai Bingen Fernandez, eta sorionak emuten, taldia emuten da binen itxure eta rendimentua gatik. Jon, beste egun bat azten da gaur, zela azten duzu ezuek itzuliko azken etapako eguna? Bueno. Ba, berriz be gorko material guztia prestatzen hasten gaz, bai janaria gaur goizian ja prestatu dugula hotelen eta ointxe ba bidoiak eta ingo eta gero ba bitxar beste karrera badauko Amorebietan eta hori be bai prestatu egin bida. Itzuliakin ez dela denboraldia amaitzen ez da, hemen lana egunero dago. Bai, hemen gaur itzulia bukatzen dugu, bitxar Amorebieta, gero aste artean Frantziara goiaz, eta gero Italiara, osak, hemen ez gaz gelditzen ez. Etapa honetan zer da preparatzen duzuena, zer eraten daue, zer jaten daue? Bai, ontxe lehengo izan prestau ditugu barritak eta gelak, eta gero guk itxen ditugu pasteltxo batzuk, eta ontxe hemen ba, bidoia ba, gatzekin eta taula prestatzen dugu etapa osorako. Egiten duguna da egunero puztu gurpilak, eta orduan egiten duguna da goizero, dana puztu, repostukoak, korritzekoak, ikurpilak, eta gero jako txetan kargatu. Gaur eguraldixak ez daula lagunduko, horrek esan gure daue presiño ezberdin jarengo duzuela, olako bai, detailiak zeintzen dituzue? Bai, segurazki eguraldi txarra egiten duenean, gaur bezala, normalean egiten duguna da presio gutxio jarri, gurpiletan euria balin bada. Eta gaur, ba, bueno, kilo erdia gutxo gora bera, gurpil bakoitzeko kenduko ditugu.
Bueno, mutilak, itzuliko azkenengo gozarixa gaur, ze moduz, ondione humorez, gerra emateko gogoz, alaia nabari jenda nekia. Ba, guandik humorez nik uste pixkat, eh? Miguel? Bai, gerra pur bat emon biko da, behintza saiatu bai. Bai, korrak egon barra dau eta momentuz gogokin jarraitzen dugu. Arrozare goizero bezala ondo sartzen zaigu eta ez da seinale txarra. Zeuentako seguru eski eguneko janarerik garrantzitsuena? Bai, azkenean hiru ordu lehen hau gozaltzen dugu eta eta bueno, fuerte gozaldu bida etapa gogorra egiten da eta bueno, hidrato asko sartu eta indarrak hartu, ez? Gaurkotik ze espero duzue? Gaurre, antzeko izango da. Azken fina, jende asko dago, demora asko galduta. Lasterketa pixkate dago, erabatea sanda oso nastuta. Eta gaur ere batzo bezala mugimendu asko egongo da. Gaina eguraldia ez tegun lagun edukiko eta horreko eguna zailago jarriko. Spirit of my silence, I can hear you. But I'm afraid to be near you. I don't know where to begin, and I don't know where to begin. Aritz, posik, baina arte taldea emoten dabilen mailarekin. Bai, gustara zabitza. Bai, sufritzen baina gusta. Bada, zuendako azterketa gogorra, ez? Lehenengo aldiz talde moduan olako gulturreko lasterketa baten. Bai, azkenen guretzako nivel asko dago, baina bueno, hor gaude, salditan sartzen, eta gero bukaeran ere taldekiak aurreun daude, eske nik uste itzuli polita egiten ari gala, eta ber, gaur erremate ematen diogun. Zuri gixeuetuko jatzue talde lan hori itxia edo eskutuko lan hori itxia? Bai, pixka bai, azkenean nire saldea saiatzu sartzen, eta ez bada sartzen gero lan, azkenen hiru taldeki dauzkagu aurren egoteko modun eta pues behaiei dena lagundu eta behar aurren sartzen dien eta gaur berdinatu batuko da. Hau zer da, gaurkoa gozaldu osteko momentu hau ekaitzaren aurreko barealdia? Bai, pixka bai, bain lasai egon, gaut guztia prestatu eta ja autobusan montatu eta ara, ja ibarrea, gaur gaina giro txarra espero da eta bueno, guretzako egia da hobe dela, igualdia txarri egotea, nahiz eta ez gustatu, hobeto da igualdi onak inibiltza, baina guri beneficiatzen dugu, ze karaterak ezagutzen ditugu eta ohitu hau gade hurita. Eta lasterketara autobusera joan aurreko azken ordu hauetan, zein da plana? Ba, azken lasai egon pixkat, komunea joan, gauza kantolatu, maletain, eta jazta, egia da ez dago gula denbora asko, mendik gutxira ja jaitsi berreak, ezke denbora asko ez dugu. Hau da, loela. Zerten zuzu da apartamento txiki bat, eta aprobetsatzen dugu bizka deskonetatzeko, bai biziketa zazteko, familiak nintze egiteko, eta tala saioteko, daukagun denbora gutxian, pues, alden guztia deskonsatzeko. Prades, bai, itzulia estás haciendo, o qué? Sí, la verdad es que creo que hemos llegado a un buen momento de forma y bueno, hemos estado aprovechando bastante y bueno, hemos conseguido unos resultadillos de allí que nos dan ánimo para seguir luchando, seguir trabajando y bueno, se ve que el equipo estamos trabajando bien, así que contento. Gari, irritxe eta porotx, goiza humore apur batekin hasteko. Mikel, entzun nien digute. Honen abesti favoritu nomen da. Ba, duketzu eolako maniak, lasterketa aurretik zerbait berezia entzutia edo... Bueno, niri horoko horrea maik uste dintzai gala, ez? Ola, euskal kantak entzutea. Lehen adibidez, Alaitz eta Maider entzuten egon dugea. Eta guen pirritx eta porrotx. Oitura dira, bai. Patxi, egun hauetan nahikoa burua uste garapenekin eta alakuekin ala? Bai, ala da. Azkenean lehendaziko bi etapetan ibildu ginen aldaketak egiten. Hori ba... den guai jartzen dien aldapeki eta hola, ez? Porzentaje hondikoek eta hola, ba, bueno. Lehendaziko egunetan 32 eskatu zeben, korredore askok, gehienak. Gero ba, kronoako eta Gasteizko etapako debei hori, ez? 28ko debei 6 buelta jartzea, dala estandarra.
Eta gaurko etapako behixe baskatzen dugu goita mabili, ez? Bueno, pixkat gora eta bere, bueno, hortako gaude, ez? Eta inbierra do. Egunon? Epa, egunon. Epa! Beste debago, beste debago indar bat. Bai. Bueno, bai, azkenengo etapia, CVP makina bat kilometro ziklisten atzetik etapa batetik bestera, edo? Bai, inau buelta batzu, bai, abe, bai, irtera eta elmugatara, baina gero abitu eventuetan be bai, asik, bai, inau kilometraje apur bat. Zein izaten da zuen lana, itzuli baten, Muriaz, Euskadi Muriaz barruan? Principalena, ba, pixkate txirrindulari xai, asfaltetia zebez, bai, neke aldetik, ba, masajiek eta emun, baina, bueno, irtera tila bagabitz, normalien preparetan dut zaudia urterako, bai, gelak, barritak, olako gauzak. Eta gero, bai, egetan diren hotelera hori, ba, masajiak, ura itxi bakoitzai bere habitasi nuen, olako gauzak. Osa, zuek benetako lana arratzaldeko orduetan aukitzen duzu, Hori da, bai, normalien aktibidade gehiena, goixien goix, eurake urten aurretik, edo bestela bai, atzaldien. Baga, atzaldetik gabe parte hartu. Ibai, Eibarrera ailegetan ja ikusten da, itzuliko saltza, beste talde batzuetako kotxiak, gero eta gartu daude azkenengo etapia. Bai, entxasiko da, apur bat ikusiko zu kausa horre rotondatan eta dano batera ahi azkenien ordute gixaneko antzeko dauko, eta normalien ailegetan garen nien ba, beti beste ekipo batzuk egoten die bai. Lasterketan hiru kotxe aukiko dituzu zein da kotxe bakoitzaren rola? Ba, normalian lehengo bi kotxiak, izango die karreran joango dienak, ba, lehengokuan egongo da zuzendari, bueno, zuzendari bat de bakoitzean, ba, lehengokua izango da pelotoi atzian joango dana, eta bigarrena izango da, ba, iesaldi bat edo baldin badau, ba, urtengo dana txirrindularisekin. Horren bestez garrantzitsua, gu bigarren kotxe hortan Fatia, eta are garrantzitsua hua Muriazek, gaur seguru egongo dan iesaldi hortaiko baten ziklistak ordezkarisek aukitxia. A ber, rola dan, da aieretan dien gainera. Aritz, gutxi giratzen daia etapa hasteko, zer da gaur zuzendaritzak eskatu dutzuena? Ba, egun hau bezala aurrean egotea eta gero bukararako ba, indarrak gorde eta aldeen hobena ibiltzea. Oin arte ziku ontxe lehenengoko tantakak, horrek be baldintzatuko daula azterketa? Bai, asko, baina, bueno, bagenekin euria ingo zula, eta, bueno, guretzako lehen esan bezala nik uste ona dela. Karreterak ezagutzen ditugu, eta oitua gode eurira, zizke, bueno, nik uste guretzat bintzat oso ona dela. Jon, azkenengo etapia gaur, hortxe da bunduan eskaiko taldia, rodiluak honezkero kanpoan dituzte, hemen hasiera-hasieratik egon bida gaur egurra. Bai, eta, bueno, talde asko gainera, eta talde oso onak. Ez dago eserin, ez? Orduan azkenengo etapa denontzat eta beraiek ba, zeiatuko dira. Baita guk ere, azkenian, bueno, nik uste gut eberiak ondo bina dauko gula, baina zeiatuko gara azkenengo nien be protagonistak izaten, zatik karrateko etapa beti da polita, eta nik uste dut baina jendiakin betetango dala arrate, ez dakiz egualdingo dauen, baina hori nahi dugu, ez? Jendean aurrian alik eta politien ibili. Termo bero bat, izkartuko da begau. Segun, hotza, a ber. Gazteak rodillo asko ikusi ditu goixan, ez da gini seinale hona ote dan hori. Bueno. Lasa ibili bezaleten seinale hasi eran. Bai. Normalian hola nixeten da beti eta... Oso lasa. Gaur itxura hori dugu. Gaur, jendea, aldapa gora, aldapa bera, denetik ikusiko dugu, aurre atiatzen. Horako unaz importantia bat dira izan bajadak igora paino. Gora ja topera igotzen za, reflejo ape ba, burra galdu aldozuz eta edo zein kurbatan ba, erori edo karreteatik urten edo eta horrek ba, baia kontsekuentzia nahiko grabia dukun leik ez. Gari, arratek ze ezaugarri ditu mendate moduan? Bueno, aurreneko pasa da aurreneko igoera egizan
bueno, hasiera daka pixkat gogorra, gero berriro pixkat suabizatzen da, eta bukaera berriro gogorra izaten da. Baina, bueno, azkeneko igoera bai izango gala oso gogorra. 3 kilometro ditu eta bataz besteko auste eta mairu inguruan edo dabilela oso gogorra. Esan euskera, zerbait? Hankatako mina. Lastarketa burua. Lastarketa burua, aldapa gogorra. Burukin. Tabultza. Burukin joan. Burukin jokatu. Ba, ez dago dudarik azkenen zaleen beharra degula eta etxeko karrera da eta guretzako oso apoio moral ona da eta behaien zate bai egiten du karrera. Iesaldian saiatzen geha egunero behaiei motivazio bat emateko eta eskertzen da. Sumatzen da urduritasuna azkeneko etaparen atarien, ala honezkero ja urduritasuna lehenengo eguneko kontua baino ez da. Nik bintzat urduritasuna ez da katan txegorren. Sufritzeko gogo gutxi hori bai. Atzo izugarrizko etapa aurre-aurrean zaitugu, gaur ze itxura daukagunak. Agorra, agorre bai, azkeren eguraldia goiti beraldatu du. Eta azkeneko guna da, egun motza, agorra, eta bueno, ba, gerra hundia aurre ikusten hasiera-hasiratik, eta bueno, bai, atzo izan genitu nankak izaten ditugun gaurre bai. Joseba, Muriasekin pasau ditugu azken 24 orduak, euren debuta ugolturrean, ze lan, ze papel egiten dabile Jon Odriozolaren taldea? Bueno, dudarik gabe, lehenengo momentutik anean karreran sartuta ikusi ditugu, nire ustez ekipoa gara aurre pauso importante bat eman dula, eta beraz, nire ustez, etorkizunerako begira ere, hau sekulako, bazakit, auspoa baita, ez da? Beraz, gaur bukatzeko, etapa bat faltan, orain arte egindakoarekin kontent, baina ikusi barra gaur zer gertatzen da, baina segurazki nire ikusten dedana da etorkizunerako aurrera pasu importante bat eman duela ekipua. La Velasco que le baje de la fundación. Pues sí. Hemen daku hemen dau traka eta hemen ikusten du karreran ba recorrido osua, desnibelekin eta ikusten da ba nondi goia zen. Ondi este bati batu zati kilometro 0 ondatik aparte da, ordun kilometro 0 itxitako ordun aktibatzen da. Eta ikusten duzu badana, hemen egisa izan da ba recorrido da igual hemen ondo sautzen da, baina karrera askotan oso ondo etortzen da. Gaur egun ja zatik ikusten duzu errepidea aurretik ja. Ja ez da biharra lengo moduan kotxeak aurretik eroatia. Egun ja, badauko zu horako aplikazioak egiten duzula ja aurreratu, ikusten fan hemendik. Gero hemen telebista dago, gero telebista ikusteko, hemen dago radio vuelta, hori da pixkata entzuteko, eta gero hau da korredorek hitz egiteko. Hau korredore bakoitza dago bere pinganilua eta guk honekin hitz egiten du berokin. Eta bueno, aparato asko, eta danak biharrezko. Eta hemen wifia. Gaur egun, ba, oso aurreratuta dana. Gero ja datua bai, hori Xabier kondo esplikatu bai, ja zela mutiko dako impotentziometrua, bakoitza bere batioak eta bere frekuentziek eta ondo neurtuta dako, orduan eta adibide bat eman daulen Xabierre, ba adibide atzo bizkarra gorla gozauela aurreko grupuan, ba sekula baino datu honenak emon zauen eta igozamen ba 15. Hori gura bezati hemen zen nivel dauen, zati hori, berak sekula baino datu hobiak eman hemen potentziako datu horrek. Venga, chavales, ánimo, Concentraos y en cabeza todo el día, Es un día para ir todo el día en tensión, Vale? Así que ánimo, chavales. Badaz, ez da kritikoak pixkat txirrindularitza zenbakietara horrenbeste eruatia eta, bueno, ba, galtzen omen, edo batzuen dako bintzat galtzen dagoela, xarma puntu hori. Hombre, nik usteot, goza dana moduan dala, azkenian hori entrenatzeko eta ondo etortzen da, baina hemen azkenian ez da, betiko moduan, ez da ezer aldatzen, hemen hanka behar dira eta bakoitza bere indarrak, azkenian neurtu ez neurtu, lehen iten zian pulsometruakin, aurretik sensazioakin, baina gisa da azkenian bakoitza bere hankak eta gero gainera kontuen eukibidabe bai, ikusi ze oberako, oin ze
zelako egualdisa dauen. Jakin errepidean ondo mugitu, indarra gorde, argi bili, gero ausarta izan, gauza asko dira. Horreitanak gehituta, ba, azkenean lortzen da, ba, korredore hon bat izatea. Kilometro 5 empieza el primer puerto, 8,2 koronamos. Xabi, Jone, agindu asko emuten dituzten zuzendari hortaikuak zarie, ala ziklista bakoitzari pixkate, bueno, euren kasa iztekuak. Momentuak eta momentua daude, ala. Karrerako momentuak daude tensioa dauna, aizea gati bak izu moztu behar dala, o itxura izu moztu behar dala, orduan momentu ditan, ba, bastante pixua geha. Baina gero ez dakit, badidez karrera lasai balin badoa, ez gara, bastante lasai uste dit, momentua daude karreratak. Eta gero ikusiko zu, baina karreran berotasunean gainean egon barra. Alguno nuestro? Baina txirrindulari dezente, elkarren artean edo trabatu dira. Alguno nuestro? ¿Qué ha pensado? No Rubén, Barceló tiene que cambiar la bici y la zapatilla izquierda. Sí, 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 ahora voy. Vale, vale, Barceló. Intenta aguantar ahí, intenta, ¿vale? Venga, chavales, adelante, adelante, ya veis, día de tensión, día de nervios. Erraz esaten da, eh? Barcelo ditzen da bilena jo. Erraz esan, esan hemen gora. Izugarrizak gaina kontu nukiz ez suerte txarra uki dauen, eh? Han zera joan. Pero inda, trabako eiotzen dako txerten da pila. Better to say yes to never know. Oh, sell yourself to save your soul. Bai, pena izan da, ez, azkenean, bueno, ba, bai, Mikel Bizkarra, Baguez, baitare, ba, Atzo Aitor, ez dakiz egertatu dan, ba, tripetatik eta geizki biridia, kalentura pixkatekin aitorbe bai, eta, ba, tokauzako jentia geixorik egotia, ez, karreran gelditu inbiarra uki daue, ba, beraku ekiteko, eta gisa esan da, pena ondisa, gero erorketa be bai, Barcelona erorketa, Baguezen erorketa, gaur eguna, gogorra izan da. Baina, bueno, hori azkenean benetako balorazioa egin beha orokorrian eta oso pozik egon behar gara, taldeak eman dauen maiakin, indauen puestoakin, erakutsi dauen nortasunakin, eta oso pozik horregatik, eta gero bebai esan behar, ba, eskerrik asko jendeari, ze taldeak inegon da, berotasun asko nabaritu dugu, eta benetan, ba, eskerrik asko, sale guztiei.